Dida es una empresa cooperativa que apuesta por el euskera en todas sus áreas de actividad. Comunicación, diseño gráfico, traducción y marketing lingüístico. Komunikazio agentzian funtzionamentue kasurik gehienetan erderaz izaten da, eta hor guk badauku ezberdintasuna euskeraz funtzionetan dugu. Eta gaur egun lan asko, komunikazioko lan asko, euskeraz eta erderaz bizitara inbidienez, ba, igerten da, etorra iken diela bezero eguana euskeraz dakiguleko, eta gainera euskeraz lana iken doguleko eguneko eunien gai garelako horretarako. Pero el idioma no es lo único que diferencia a Dida de otras empresas del sector. Gero bestalde batetik oso antolaketa horizontala deuku, ez da? Danon artean hartzen dira bakitzek, idea kreatiboek danon artean aztertzen die, eta bier bada ezberdintasune hori da, ez da? Ez da estetika konkretu bat edo ez da kampaina, komunikazio kampaina egiteko modu konkretu bat. Asko dauz, ze pertsona asko dauz hemen lanien, eta beraz bakoitzak aportetan dago bere parti. Ezberdintzen gaituen beste gozada dela implikazioa. Guk antolatzen dugu evento bat, kanpaina bat dena delakoe, eta evento hori amaitu artien hangauz. Kontu ez da lan bakoitzari alik eta rentabilitate gehien eta datie. Kontu da bezeroe pozik eta satisfetxo iztie. Eta norbera be lanarekin satisfetxo geratzi. En Dida se trabaja por equipos y de la forma más cómoda posible, adecuando las tareas a las personas. Es su manera de innovar en la organización de la empresa. Dida kooperatiba bada, eta kooperatiban bazkide estienak be erabakietan eta parte hartzeko borondatie edo isekeri edekogunez, lana antolatzeko orduen hori igerriken da. Eta gure mejora prozesu guztietan gehienak edo izen die pertsonak dien ezkero enpresanetan parterik importantiena, ba pertsonak inzilan funtziona hobeto. Hori izen da, hobekuntza ariketa guztizeko horri begire izen die. Eta orduen dan antolatzen dugu pertsonak inkontaute, pertsonari galdetute, eta pertsonan isekerie, eta pertsonan guztuek, eta pertsonan gaitasunek kontuten eukin je. Para mejorar su gestión y su estrategia, Dida accedió al programa Premier para pequeñas y medianas empresas. Eta horren momentu bat heldu zan, pentsa duen duele, bueno, enpresa estrategia bat diseinua bida, baina zeren arabera, intuizinuen arabera, oinarteko moduen, ala ingo du laguntza bat topau kanpoen, asesoramentu topau nun baiken, eta holan, gure intuizinuaz eta gure aportazinuekin eta gure ideakin gehi laguntzarekin gauzako beto ingo di. Eta horrekin hasi ginen Premier programa egiten, eta guk jo genuen bai Premieren laguntza jasoteko eta bai innovazioko akzio batzuk bultzatzera, eta oso interesgarri da bide horretan jarraitzie, ze bestela ezingo duen kein. Ni pentsetan dut, importantia dela pertsonan, enpresa honetan dago esan, pertsonan ideak jasoten jarraitzie eta ekipo lana bultzatzen jarraitzie, hori da klabie.